bi toponimo mota heldu zaizkigu gaur arte. Bata da Basque deitura azaltzen dutenak, hori da Echafaud Basque, La Puente al Echafaud Basque, Lilo Basque, esan nahi du hori frantsesez, ba, da euskaldunen muturra, euskaldunen kai antzeko batea antolatzen zuten edo euskaldunen ugartea ere bai. Eta beste bat da euskera bera mantendu dela bertan, baina pentsatzazu gure eta badakigu oso ondo gure izenak nola desitxuratzen dituen gu hegoaldean gaztelaniak, esate baterako. Portutxoa agertzen den 17. mendean agertzen den portu txiki bat, hori idazten da gaur egun Portoxoa deitzen diote. Oso frantsestua, pentsatu behar dugu egon direla frantsesak eta gero inglesak, osea ja errematea egiteko. Aingura txarreko portua gaur egun deitzen da Engornaxoa. Eta horrela ozkatzen dute. Edo Ferrolzarra, Ferrol euskaldune jarrita, segurazko kabotajea egiten azkeneko portua Ferrolzarako, baina Zarra. Eta gaur egun hori da Old Ferrol. Beraz, inglesez jarrita Zarra hori, itzulia, eta Ferrol. Pierre de Lancrek ere esaten du Kanadara joateko euskera jakin behar dela hangoekin tratatzeko.